Kaixo, unai naiz, erroniko monitore bat, eta gaurkoan koreko klase batekin atorkizue. Lehenengo, beroketatxo bat egingo dugu, eta horren ostean, bi zirkuito montatuta dauzkat. Lehenengo zirkuito bat egingo dugu, eta ostean bestia. Eta gero, luzeketatxo bat. Ba, ariketa eta ariketa artean, minutu erdiko deskantsoa daukagu. Ariketan minutu batez egingo ditugu. Hortaz, izango da. Minutu batez ariketa, 30 segunduko deskantsoa, beste minutu batez ariketa, 30 segunduz deskantsoa, horrela denbora guztian. Bai, lehenengorako, etzanda jarriko gara, eta ipurdia eta hanka lurretik altxata jarriko ditugu. Eskuak lurrean apoiatuta ditugularik. Eta hor, altxa inbarko dugu ipurdiarekin indarra goruntz egiten. Abdominala lantzeko, leg raise deitzen da. Ostean, oblikua lantzeko ariketatxo bat egingo dugu. Gero, lumbarra lantzeko ariketatxo bat. Gero, lurran etzanda abdominala lantzeko ditugu. Guztiz luze gaudelarik. Eta hankak eta eskuak aldi berean altxata, oinak ikutzea joango gara. Berriz ere, oblikua lantzeko beste ariketa bat egingo dugu. Eta berriz ere, lumbarra lantzeko beste ariketatxo bat. Eta hor ja, bigarren zirkuitoan sartuko gara. Bigarren zirkuitoan, lehenengoa ahoz bera etzanda jarriko gara, eskuak apoiatu, hemen gaudelarik, eta belaunak petxure ekarriko ditugu. Eskalador deitzen da ariketa hori. Ostean, plantxa bat egingo dugu. Abdominal isometrikoa. Gero, lumbarra lantzeko, swimming deitzen zaio nahi dugu. Lurran etzan dago delarik, eskuak eta hankak altxatzen jungo gara. Beti kontrako aldearekin. Hanka bat eta kontrako eskua. Bale? Ostean, oreka batzuk egingo ditugu, abdominal lantzeko. Gero, obliko batzu landuko ditugu, eta ostean berriz ere lumbar batzuk. Eta ja, luzaketetan sartuko gainateke, bale? Venga, bagua zorretara. Berotzeko lehenengo, eskipin pixkatingo dugu. Bale, lurrera guaz, abdominal batzuk egingo ditugu pixkat, ama, bale, eskalpin, horpoak ipurdira. Bale, lurrera, abdominalak, hamar berriz. Bale, hamar. Oso ondo, beratu dugu apur bat, oazen zirkuitoarekin.
Lehenengo, esan dugu moduan, leg raiz deituriko ingo dugu. Horretako, lurrean etzango gara, hankak eta ipurdia lurretik altxeko ditugu, eta hemen gaudelarik minutu batez. Deskantzatzen aukera ere badakagu, bai? Bai, jarraitzen dugu. Bale, minutu bat. 30 segunduko deskantsua. Amabost. Eta mar, bagua zurrengoarekin, oblikuak landuko ditugu. Horretarako, abdominal posizioa jarriko gara, lurran etzanda, belaunak tolesteta ditugularik, eta hemen, sorbaldak, hau da, homoplatoak, alantzen gainean jarriko gara, umratuen alantzen gainean, eta hor pixka eta altxeta gaudelarik, orpoak ikutzea jungo gara. Eskuekin orpoak ikutzera. Hortaz, baguaz. Bale, minutu bat, oso ondo,
Hogeita hamar segunduko deskantsua. Vale, minutu erdi, bagoaz lumbarrekin, lumbarra egiteko, lurrean ahoz bera etzan da jarriko gora, eta ahoz bera gaudelarik, lehenengo, ba, hortxen posizio hartu, eta eskuak altxako ditugu lurretikan, hankak elde daudelarik, bai, hortaz, baguaz. Vale, descansa tu pisca, te va. Vale, jara el tendebú. Bale, minutu bat. Osondo, eta hamar segunduz deskantsoa. Hogeita hamar, hurrengoan, abdominalak landuko ditugu, abdominal hauek egiteko, lurrean, guztiz luze etzango gara, hemen txen, eta guztiz luze gaudelarik, hankak eta eskuak, aldi berean altxako ditugu, eta eskuekin, oinak ikutuko ditugu. Baguaz.
Vale, pixka esantzitzeko aukera ere bat hau, eh? Vale. Minutu bat, 30 segundu deskanso. Vale. Urrengorako oblikuak egingo ditu. Honetarako lurran izango gera eta aldi berean hanka bat eta kontrako besua ukondoarekin belaun ikutzera jungo gea. Ondo atera dain, trukoa ez da ukondoa erekin belaun ikutzea. Saietxa belaun eruntz urreratzea baizik. Bale? Hortaz, baguaz. Deskantzatu pixkan, ez du bai. Bale, lehenengoarekin ja bukatzen egia, eh? Animo, ba!
Vale, hartu bizia. 30 segunduz. Vale. Bauaz. Lumbarra landuko ditugu orain. Lurra gauz beretzan. Gorputza ondo luze daukagularik. Eta hanka lurretik altxako ditugu. Vale, deskantzatu pixkat. Ez gaude oso ohituta lumbarrak lantzea. Hortaz, ariketa hauek gogorrak egiten dira. Eta mina hartu aurretik, hobeto da deskantzu hartzen ez benka, bai? Vale, bagoaz berriz. Hartu bizia. Venga, bagua zurra. Animo horretan. Ba, minutu batez, oso ondo. Eta, 30 segunduko deskantzua. Bale, bigarren zirkuituarekin goaz. Beste, 6 ariketa. Lehenengoan, ahoz beratzen gogera. Eta eskalador deituriko egingo dugu. Horretarako, flexio baten postura berdinean jarriko gara eta belaunak bularrera hurbilduko ditugu. Bale? Deskantzatu, haindik angelitze gula pixka bat. Bale. Eta bagoaz, jarri posizioan eta minutu batez eskalador deiturikoa. Hemen txerreko gara, eta bagoaz, da!
hartu aizia pixo bat. Ba, guaz berriz. Vale, minutu bat, oso ondo, hartu ezia, hogeita hamar segunduz deskantsoa, urrengoa. Minutu bat ez plantxa. Animo gutxo egiten dut. Bostarik edo aurretik. Hale, posizioa jartzen gara, eta aguaz, plantxa minutu batez. Bale. Pasa minutua. Hogeita hamar segundu deskanso. Urrengoan. Lumbarra landuko ditugu. Swimming ditzen ariketa. Eta ariketa egiteko. Lurrean ahoz bera etzana jarriko bera. Eta denbora guztian. Ez beso bat, eta kontrako aldeko hanka aldi berean altxeko ditugu, eta gero bestearekin errepikatuko dugu, hortaz, denbora guztian igerian jungo bagina bezala, jungo bera. Artu arnasa. Eta bagoaz. Posizio jarri, eta gogoratu, beso bat,
Eta kontrako aldeko hanka. Hartu arnaza pixkat. Eta bagoaz berriz. Vale, hartu arnasa. Vale, bauaz berriz. Bale, minutu bat, 30 segunduz, deskantsua. Urrengo ariketan, ahoz bera. Etzana jarriko gara berriz, flexio bat egiteko posizioan, eskala horren bezala, eta orekak landuko ditugu. Posizio horretan gaudelarik, beso bat eta kontrakoan kaltsako ditugu. Eta, 5 bat segunduz mantenduko gara, gero berriz ere hasierako posizioa bueltatuko gara, eta beste aldearekin egingo dugu, beste 5 segunduz mantendu, eta horrela, demora guztian. Vale, gogoratu, ondo aktibatuta, bai abdominalak, bai lumbarrak. Eta, bauaz, posizioan jarri. Eta, deskantzatu pixka bat. Eta, bauaz berriz.
Vale, osundo. Minutu bat. Hogeita bat segunduz. Deskantsua. Urrengo ariketan. Oblikuak landuko ditugu berriz. Horretarako. Orain jarri gehan hasierako posizio berdina hartuko dugu. Eta hor gaudelarik. Belauna. Ukondo ikutzea eramango dugu. Albotik al lateralki. Bai? Hau da. Hemen baldin gaude. Lateralki. Hemen hurbilduko dugu. Bai? Bale. Posizio hartzea okungo gara. Venga, animo gutxi gelditzen da eta. Eta. Bagoaz. Eskantza du pixkat. Bagoaz. Hartu ezia. Da, bagoaz, azkeneko bagenga ba. Bale, minutu bat, oso ondo, hogeita hamar segundu deskantso. Ariketa bat gelditzen da bakarrik. Lumbarra landuko ditugu honekin. Hauz bera etzana jarriko gara. Junpozizioa gertzen. Eta kulumpio bat egiten duen moduan balantzatu egin beharko gara. Bai? Hortaz pozizioa jarriko gara. Eta nola delarik. Bale, hartu ezia pixkat. Soa begin. Min hartu gabe. Norbaitek. Blokeo moduko bat edo nahi ditzen badu. Lasei asko. Aurreko ariketetako bat. Lumbarra lantzeko aurretik anein diogun ariketetako bat jarri. Kulumpioaren egin beharrean. Eta listo, bale? Venga. Beste saiakera bat. Mal. Hartu arnasa. Ta, listo, bale. Minutu bat. Orain. Lutzaketak egingo ditugu. Hortaz, lehenengo.
Esto ya lo usaste como pichabat. La tu, esta aldea. Tríceps ya. Vale, bestia. Buruz beretan, oi, ahoz beretan. Eta zisnar nengo dugu, hau da. Hemen altxa, abdominalak ondo luzatzeko. Bai, lumbarra luzatuko ditugu. Belauniko jarri, eskuak aurrean. Eta tira atzera ondo. Ipurdirakin. Hori da. Eskuak mugitu gabe. Ipurdirakin atzera tira. Hori da, oso ondo. Luzatu lumbarrak hor. Lepo alde batera. Bestera. Erdira. Eta listo. Animo eta mugitu etxean.